Bueno, eskerrik asko etortzeagatik. Batzutan ez dugu jakiten zein egun den egokiena, zein ordutegi den egokiena, baina bueno, estimatuta gainera grabatuko dugu eta horrela sareratu eta gaur etortzerik izan ez duten lagunek ere ikusteko aukera. Bueno, eskerrik asko, Jon Otxoa etorri da, COP57 Euskal Herriko teknikaria, hori da. Eta pixka bat helburua bazen, ez? Kooperatiba honetan eta faktorian gure konsumo denak irabazi asmorik gabeko kooperatibetan eta egiten ditugun bezala. Bagara ere COP57ko bazkideak, finantzazio hainbat lerrotan eta lagundu gaituztenak, orain ere gure finantzazio beharrak aztertzen aritu garago izan bertan, eta egia da entitatei maileguak eta bestelako produktuak eskaintza ez gainera, norbanakontzako ere bai, gure aurrezkiak gorde eta modu horretan proiektu sozialak finantzatzeko erabiltzen direla, baina nik baino asko hobeto azalduko du Jonek eta berari emango diot hitza, bai. Eskerrik asko Gartzen, eta denoi aukerangatik. COP57 honena da, horrelako saio txikietan bada ere, azaltzea, ez? Eta gertutasunik kontatzea proiektua, geroz eta jende gehiagok eukitzeko honen berri. Eta, plazerra da horrelako proiektu batean egotea, faktoria pila gustatzen zaigu, eta justo lehengo urtean duela otsailean egin genuen hemen asanblada, gero bukaeran jarri eta argazki bat gogoratzeko. Eta, esan dakoa, kontatuko izuet pixkat aurkezpen batekin zer dan COP57, eta gero bukaeran galderak egingo ditugu, eta igual konbertsazio bat edo dena delakoa. Proiektu pixkat zaila da ulertzen, orduan, bukaerako zati hori garrantzitsua izaten da. Orduan, azteko pixkat jatorria, ez? COP57 sortzen da Brugera argitaletxea, Kataluniako Brugera argitaletxea ixtearekin, krisi garaian, argitaletxea geratu zen bankuaren eskuetan eta azkenean erabaki zuten ixtea. Orduan, 1000 pertsona baino gehiago geratu zian langabezian. Eta haietatik batzuk, erabaki zuten borroka sindikal bat hastea. Hortik 3-4 urtera irabazi zituzten epaiketak eta lortu zuten indemnizazio potente bat. Erabaki zutela 3 zatitan bereiztea. Lehenengo zati hori Nikaraguako sandinistei bidali zieten, gero Andaluziako landaren privatizazioaren borrokara bidali zuten, eta azkenengo zatia erabili zuten erresistentzia kutxa moduko bat sortzeko. Zer da hau? Pixkat autogestionatuak izango zian proiektuak bultzatzeko, erresistentzia kutxa. Orduan, urte batzuk beranduago, 85ean, eratu zen COP57, zerbitzu kooperatiba baten forma juridikoarekin. Orduan, lehenengo esaldia argi geratu behar dena da ez gara banku bat, zerbitzu kooperatiba bat gara. Orduan, horrek ere zer esan nahi du? Ez daukagula inongo harremanik banku zentralarekin. Dena erabakitzen da asanbladetan eta autogestionatua dan proiektu bat da. Hori, markatuta, lehenengoa. Eta gero, bigarrena izango litzateke ez dela bezeroa existitzen. Gartzenek esan duen moduan, bazkideak daude, eta bazkideak dira maileguak eskatzeko aukera daukatenak. Eta noski jabetza hori bazkideena da ere bai, kooperatibaren jabetza. Orduan, 2 motatako bazkideak dauzkagu, alde batetik kolaboratzaileak, normalean izaten direla pertsona fisikoak, COP57 aurrezten dutenak, pertsonak edo entitate batzuk, baina banku normal batean aurrezkiak eduki beharrean, COP57 gordetzen dituzte, eta badakite, aiaraldea bezala, faktoria bezalako proiektuak laguntzen ari direla, diru horrekin.
Baina hauek ezin dute mailegurik eskatu. Pixkat jatorria dalako proiektuak laguntzea. Vale. Baina bai hartzen dutela parte asamladetan, erabakietan, eta gero bulego virtual baten bidez kudeatzen dute aurrezkia edozein momentutan. Bai? Sartuta atera daiteke, gero nahi badizu erakutsi aldizuet nola mugitzen da, baina bueno, hori, online eta 24 ordutan badaukazu dirua zure kontuan erabiltzeko. Vale. Eta gero eskerrak emateko edo aurrezteagatik COP57 badaukago interes positibo bat, bai, ematen dana aurrezkiaren baitan. Vale. Hauek badaukate 300 euroko kapitalara aportazioa, hau da, minimo bazkide kolaboratzailea izateko dira 300 euro. Vale. Eta noizbait baja eman nahi bada kuratzen dira. Eta hortik aparte aurreztu daiteke nahi beste. Vale, hori kolaboratzaileak. Eta zerbitzu bazkideak dira entitateak. Ez edozein entitate, ekonomia sozial eraldatzailean oinarrituta dauden entitateak dira. Eta hauek bai maileguak eskatu dezakete. Eta hartzen dute parte erabakietan, aurrezten dute ere bai, COP57, bulego virtualera, bueno, pixkat dena, baina hori, ezberdintasuna da maileguak eskatu ditzaketela. Vale. Orain, azaldu ditudan bi motak, pixkat grafikoki ikusteko edo, ze fluxu edo ze harreman daukaten COP57rekin. Vale, hau izango lirateke kolaboratzaileak, bai? Kolaboratzaileak bazkide egiteko formulario bat bete behar da, soilik, eta ja aurreztuko zuten COP57. Erabakietan parte hartzen dute, eta COP57 trukean edo ematen diei informazio osoa, horre ekarri ditut txosten horiek, eta horiek dira 6 hilabetero ateratzen ditugunak, COP57 finantziatzen dituen proiektu guztien, eta mailegu, pixkat, informazio guzti horrekin. Bai. Eta ordainsaria jasotzen dute hori, portzentai txiki hori esan dudana, interes positibo hori. Eta gero edozein momentutan sartuta atera dezakete beraien aurrezkia. Bai, ez da norbaitek oraino, bai, ondo? Bueno, jarraitzen dut. Bale, bazkideak dira entitateak, orduan, bazkidetza prozesua pixkat luzeagoa da, COP57 bermatu duelako ez diola edozeini mailegua ematen, bai? Orduan, badago batzorde sozial bat, filtro moduko hori egiten duena, bai? Galdetegi bat pasatzen zaio entitateari, eta gero egiten da entrevista presentzial bat proiektua ezagutzeko barrutik, bai? Eta hauek dira esaten dutenak bai edo ez bazkide izate horri. Eta gero, zuzendaritzak, Euskal Herriko zuzendaritzak onartzen du diktamen hori, batzorde egiten duen diktamena. Orduan, onartua bada, baina asamladetan parte hartu dezake eta bar. Baina, da, hori, behar finanziero bat bada. Begiratu kontuak eta daukagu arazoa. Jartzen da martxan eta honek bai begiratzen dituela zenbakiak. Eman daitekeen zein komeni den egiten du diktamen bat, baietzarekin edo ezetzarekin, zuzendaritzak onartzen du, eta mailegua ematen da. Eta gero, juten da itzultzen. Ekonomia sozial eraldatzailean oinarrituta dauden proiektuak direla, baina pixkat hori kontzeptu hori igual ez da hain argia, eta orduan forma juridikoak gehienak dira kooperatibak, fundazioak, LAak eta SAak adibidez kanpoan geratzen dira. Autonomoak ere bai kanpoan. Pixkat arrazoi horregatik, ez? Proiektu kolektiboak eta bultzatzeko ideia dagoela. Bale, bueno, ez dakit.
Bueno. Ondo, azkarregi. Bai. Vale. Informazio pila bat, baina ez begiratu. Da pixkat, urdinez dauden hitzak edo, dia mailegu motak. Bai. Orduan, zentratzen bagera pixkat, bueno, Euskal Herrian adibidez gehien ematen den mailegu motak kreditu poliza da, eta da pixkat tesoreria tentsioak, altxortegi tentsioak. Bai. Orduan, adibidez, da, hau da, poltsa bat eukitzea, egiz diruana, eta behar denean, ateratzen dut 5.000 euro demagun, ordaintzeko soldatak, faktura bat ez dudalako kobratu, eta behar dut, hilabete bukaerara iristeko, ez? Eta gero, hilabete erdian bueltatzen dut. Bakarrik kobratzen da, erabiltzen den egun eta kopuruaren bai. Adibidez, bale. Ez naiz gehiegi luzatuko, nahi behizue, hau ere bai kontsultatu daiteke eta luzeago. Vale. Eta bueno, ere bai interesa kopuruak hau dana asanbladetan erabakitzen da. Bai? Lehen aipatzen genuen agertu da, Euriborra igo, jetxi, horrelako pandemia momentu hauetan, COP27 ez daukagu hori, Euriborrarekin inongo harremanik, ez digu afektatzen. Gure Euriborra da bazkidei ematen diegun interes positibo hori, bai? Ez dakit, hor, bueno, jakiteko. Hortik doaz gero interesak jartzen. Eta dira, COP27 diru iturri bakarra. Vale. Ia gehienak aipatu dira, baina bueno, Gartzeneka ere bai esan du, irabazi asmori gabeko kooperatiba garela, etengabeko informazioa ematen degula, erabakiak asanbladetan hartzen ditugu, ekonomia sozialera aldatzea bultzatu, hau da, pertsona erdigunean jartzen duen ekonomia. Hori, helburua da proiektuak bestea, lehen aipatu dudana. Danak konfiantza eta errespetuan oinarritzen da, hau da, beti telefonoz, behitu jone, behar dugu, ez dakiz zer, edo gertatu izan zaigu hilabete honetan ezin dugu kuota ordaindu, hurrengoan pasako dizuegu bikoitza, edo, bueno, dana pixkat horrela. Eta hori ere bai, pixkat lotzen da, ez dagoela gastu gehigarririk. Adibidez, ez dugu notarioekin edo lan egiten, ez? Esaten duguna da, bazkidea garela, ados jarri garela gure artean, eta ez dugula behar inor kanpotik esatea ados gaudela, ez? Orduan, bueno, da barne akordioak, eta, bueno, egokitzeko gaitasuna, eta hor, pixkate esanguratsuena edo, izango lirateke abalman komunatuak. Hau pixkata adibide batekin. Mailegu baten atzean, normalean, bueno, ezagutuko ezu, zer da hon, amaren etxea, edo senarraren ez dakiz zer, edo, bueno, pixkat hortik. COP27 maileguen atzean dagoena da oinarri sozial bat, zer esan nahi du honek. Demagun 1.000 euroko mailegu bat ematen dala, eta entitateak berak bilatu behar ditu 100 pertsona, 1.000 euro jartzera konprometituko direnak, ezin badu porrota badago, ez? Orduan, hori, COP27 horrela badaki proiektu horren atzean oinarri sozial badagoela, hau da, 100 pertsona bermatzen dutela proiektu hori, o konfiatzen dutela proiektu horretan, eta era berean ere bai arriskua banatzen dela, ez? Esan behar dut ere bai, oso gutxitan gertatzen zaigula hau erabiltzea, pixkat lehen aipatu dudanagatik konfiantza osoa dagoelako, eta gertatu izan dira berfinantziazioak, bueno, abalak erabiltzearena edo deitzea azken urratsa da, eta oso gutxitan, sorionez, oso gutxitan gertatu, hemen Euskal Herrian ez dugu inoiz bizi izan, baina, bueno, hortxe.
Vale. Eta gero ere bai hor mugak daude, bai? Pertsona fisikoak 5.000 arte abalatu dezake eta entitateek 10.000 arte, bai? Vale. Gero, bermeak, esan dut ez geneukala bankuarekin zerikusirik, orduan barne mekanismoak jungeai eraikitzen, 28 urtez, horrelako porrot izan daitezkeenak ordaindu ahal izateko, ez? Etortzen badira. Espero ez baina, bueno. Eta orduan, soberakinak erreserbetara jundira beti, hornidurak altu, ez dakit kontzeptu dian, baina, pixkat bada espadak ezberdinak hogeita blokeatzen da ematen, bai? Daitezkelako. Vale, eta orain pixkat datuak. Hola. Beste ezaugarri bat COP57 da oso azkar erantzuteko aukera daukala, beharrei. Orduan, adibidez pandemian genituen behitu. Izan dugu taberna, ezin dugu menurik eman, eta ordaindu behar ditu soldatak, erteak, lokura. Orduan, kanpoko mailegu asko berfinantziatu ziren, 4,5 milioi eurotan, beste entitate batzuekin zeuden maileguak berfinantziatu, eta berriak ere bai eman zian, proiektu askoi, 271 proiekturi, 17,6 milioi eurotan. Eta hori, erantzuna. Ez, barkatu. Ja, igual ez da, falta zaimen orokorra. Gero iritsiko geha Euskal Herria. Orokorrea. Eta orduan, hauek ere bai, mandako maileguak historikoki 95-etik, dia hori, 160 milioi inguru. Fisikoak aurretan hori, 5.125 inguru. Eta zerbitzu bazkideak, hau da, entitateak, 152. Vale. Eta pixkan lursaiak. Kontatuet Brugera argitaletxea hortik sortu zala ez, Katalunian, baina Aragoiko entitate eta pertsona batzuk juntzia nahi horrela finantzia. Horregon zan hausnarketa prozesu potolo bat, nola hasiko zian. Izan zian lursail bakoitza mundu bat dala, eta ezin zala Galiziara nola egin behar zituzten gauzak. Koitzeko entitate eta pertsonak beharra ikusten dutenak, elkartzen direnak, eta COP57 pertsona batzuk, eta sortu zuten oraintxe bertan, gaur goizean, hori, 51 zerbitzu azkide, hemen, 225 kolaboratzaile gara, eta 2015-etik 3.000 eguetan, baina hau esponentzialki. 2022an, hau datu,
azken urtean eman da. Orduan honek arrakasta dauka, baina orain kontatuko dizuet ere bai, badaukala bere alde ezain ona. Egin aurretik, pixkat errepasoa, uste den hortik, eta asko dituzuela, ez? Kontatzen proiektua, eta askotan esaten digut, baina... Bale. Hori, ikusiko zen. Hau izan da, azken urteetako, azken 3-4 urteetako orain arte, 28 urtetan, bai, COP27 orokorreko 28 urtetan, kolaboratzaile asko zeuden, hau da, aurrezki asko zegoen, eta mailegu behar gutxi finantzatzeko. Baina, hasi garen heinean, eta 2021-ekoak, jarraitzen dutela bazkideak igotzen, ekarpenak, hau da, urrezkia ere bai, juten da igotzen, baina beharrak eta mailegu eta proiektua gerturatzen zaizkigunak, hasi da pila. Ezagutzen gaituztelako, nahi dutelako gurekin egin, batetik ere bai, behar degula aurrezki gehiago, proiektu gehiago laguntzeko, ez? Orduan, kuriosoa da, baina 28 urtetan lehenengo aldia da horrelako kanpaina bat egiten duguna, bai? Orain arte, pixkat esaten zan, ez aurreztu COP27, bazkide egin, baina ez aurreztu, ez dugulako dirua behar, ez? Orduan, orain pixkat aldatu da. Eta batu kanpainarekin egin deguna, orain arte bereziki da bazkide zirenei, kolaboratzaileei, eskatzea orain bai behar dugu zuek aurreztea COP27, eta bazkide berriak hartzea, ez? Orduan pixkat hau da bide edo aurrezki behar degula, erantzuten jarraitu alizateko. Eta jarri dut, orain erakutsiko dizuet pixkat batu webgunea eta zer egin daitekeen kopen sartzeko, baina lehenago ja hau egin dudala, erakutsiko dut, hori justo lehengo urtean izan zala hemen asamblada, eta hor egon ginala, hemen egon ginala. Bale, funtzionatzen duen. Berez, listo, ez dakitzen bat egin dudan, super askar, ondo. Ondo. Bale, internet, baina, kargatzen den bitartean ez dakitola zalantzarik zeo zer errepikatzea nahi dezuen. Etxetarako mailegua zegoen, baina elkartean badira, etxetarako mailegua? Hemen Euskal Herrian ez dugu inoiz mailegurik eman etxe bizitzanak, baina Katalunian bai eman dira, uste dut, pila bat, ez dakit. Adibidez, labor... Elkarte horren helburuetan, tresna horiek behar dituztelako, edo? Bai, etxe bizitza dira proiektu komunitarioak, hori da. Da, pixkat, ulertzea etxe bizitza beste proiektu bat moduan, ez? Hori da. Eta normalean izaten da, hori, jabetza kolektiboko proiektuak, hau da, etxe bizitza ez dela erabiltzaileen propietatea, bai? Direla erabiltzaileak. Orduan, bazkide, kooperatiba da, lokalaren edo etxe bizitza osoaren jabe, eta bazkideak dira erabiltzaileak. Piskat, oso azkar azalduta, eta etxe bizitza proiektu bakoitza mundu bat da. Baina,
baina bai, ere bai ematen dira. Ez dakit ezagutzen dezuen Laborda, da hola famatuena, Katalunian, Sants auzoan, eta, bueno, hori. Eta orain ez dakit zeba, a ber, hemen daukat hau, eta... Honera etorri zara nik. Ez da abertzen, a ber. Itzalita piztu, beti. Bai. Ai, balatera behar nintzen. Vale. Eske da, hori... Bueno, ez dakit galdera gehiago dagoen. Komplikatua, ez? Ulertu da. Bota lasai, Inongo... Bueno, kontatuko dizu hau, hau da web horri berria, egin deguna batu kanpainarako, eta pixkat oso intuitiboa eta errazagoa da, ez? Orduan, nola batu dezakezu? Orduan, bazkide bazara, bazkide laguntzaile edo kolaboratzaile bazara, aurrezkiak batu, kontatu dizu dena, ez? Orain arte bazkide asko zeuden, baina 300 euro minimo hoiekin, eta listo. Orduan, orain bai behar dugu balantza hori berdindu edo. Eta oraindik bazkide laguntzaile ez bazara, lehen aipatu duan formulario bat betetzearekin nahikoa da. Hemen jarri behar dezu, nahi zuena jarri, baina Euskal Herria, berez hori, izena bizenak, hola arraroena edo, igual zalantza sortu dezakeena, hori, 300 euro minimo hauek zuzenean aukeratu dezakezu edo kontutik kopro 37 pasatzea edo zuek kontu korrontera ordaintzea. Eta gero, hau da, 300 euro horietatik aparte, bazkidetza egitean zenbat nahi dezuen sartu. Hala ere, zeron jarri dezakezue eta gero bulego virtualaren bidez nahi beste sartu. Bai. Gero hemen kontu korrontea jarri behar dezue. Hau, hori, ez garen ez banku bat, behartua gaude banku bateko kontura loturta egotea koprogetan azazpiren kontua. Orduan, hori, sartutatera daiteke aurrezkia, baina beti kontu horretara. Da pixkat, hola, metafora bezala, itxulapiko bat eukitzea, txerritxo bat, eta hori, sartzea dirua, ere bai atera daiteke, nahi dezunean, baina hori, ezin dira adibidez nominak domiziliazatu edo fakturak ordaindu, beti da, hori, kontu korronte honekin binkulatua dagoen kontua. Bale, eta hori, ekarpenak hemen da interes positibo, eskerrak emateko dirutxo hori ematen dena urte bukaeran, eta orduan, bueno, erabaki dezakezu edo koprogeita mazazpiren kontuan gehitu edo zure bankura sartu. Eta gero bakarrik atxikitu behar dena da nanaren fotokopia, edo argazki bat, eta korronte horren ziurtageria, nun agertzen den izena bizenak eta kontua. Eta ematen diezue bidali eta iriste zait neri. Hortik ematen dira klabeak online sartzeko, eta hau da pixkat bulego virtualaren itxura. Hemen ez dakit ikusten dan, dago dira 300 euro horiek direla obligatorioa, sartu behar dena, minimoa, eta gero voluntarioa hor ikusten da. Eta berez transferentziak egiteko, ikustezu ez, hor global dago klikatuta, eta hemen izango litzateke
adibidez, laboral kutxako nere kontutik, COP57 kontura. Sartu nahi ditut 2.000 euro. Jartzen duzu COP57 aurrezkia. Enbiar, eta berez 24 ordutan COP57 gordeta dazkazue. Eta demagun urrengo hilabetean behar dezuela kotxeko erroerak aldatu. De una cuenta mía de COP57 a una cuenta mía de otra entidad laboral kutxako kontura. 7 euro. Eta 24 ordutan badakazue ja erabiltzeko. Bale, nik uste ez dakit zalantzarik, orain sortu zaizkizuen. Hori da. Bale, bai, adibidez. Orain arte, egonda hasieran 0,2 zan, eta ez dakit duela 5-10 urte. Noiz erabaki izan pixka jeistea, azkenean bazkidentzako gutxi den arren, kooperatiba osoantzako, adibidez lehengo urtean zian 55.000 euro urte bukaeran. Orduan, pixkat margen horrekin. Baina zagertatu da, oraingo honetan, batu kanpaina ere bai martxan da, ez dakit zer, erabaki da, interes hori igotzea berriro, pixka bat. Orduan, orain asambladan onartuko da, onartzen bada, baina igotzea 0,3ra, euneko 0,3ra. Horrek suposatzen du gutxi gora bera, 120 kooperatibarentzat. Baina, hori, konfiantza horretan behar degula aurrezkia eta jendea ez ateratzea, ez? Horrelako momentuetan, jendeak behar du, igual inbertsioa, ez dakit nora, eta pixkat hori erantzuna emateko, erabaki da hori igotzea. 0,3. Ez dakit, gehiago. Egitura, betzen dut, esplikatu behar da, pizka bat egitura. Zelan dago egituratuta? Bale. Zelan dago kooperatiba moduen. Eta lursailka, ez? Lurralde zaila zer. Eta egitura teknikoa zelan funtzionatzen da? Bale. Manua pixkat honea, bale? Eta, lursail handiena eta bazkide gehien dauzkana eta urte gehien eta esperientzia gehien Katalunia da, bai? Baina... Personalidade juridikoa... Hor... Koperreta mazazpik, eta hori da personalidade juridikoa daukan kooperatiba. Egitura politikoa, baina ez da juridikoki ez daukagu personalidade juridikoa. Ez gara, Koperreta mazazpik Euskal Herria da kooperatiba eta herrian sortutak. Lusaia. Entidade juridiko honek deszentralizatzen da erabakitzeko ahalmena, baina danak gara kooperatiba kide. Hemengo kide kolaboratzaile da, kide kolaboratzaile ulertzen da. Bai. Hori importantea da bere izutea, Bai, hemen lehen aipatu dut, hau da orokorra, bai? Eta gero Euskal Herria, baina hor barruan badauzkazue datuak lursailka, ze portzentai garen, baina ikusi duzu ere bai Euskal Herria hau garela, bai? Baina, eta gero Euskal Herrian bertan badago horre beste papertxo horretan badaude horrela zirkulu ezberdinak eta dago batzorde soziala egiten duena filtro hori entitateak sartzeko edo batzorde teknikoa bakoitzean daudela 5-6 bolondrez
bai? Norbait animatzen bada super ongi etorria. Gero zuzendaritza, ere bai, direla hemengo entitateen pertsonak, eta kolaboratzaileen ere bai figura edo, dagoena. Gero liberatua, ni, teknikoa. Eta Euskal Herrian ere bai daukagu itzultzaile talde bat, hori, kriston lana dagoelako dana itzultzen. COP27 horri ere bai kriston garrantzia ematen zaio, bai, galegora, katalanera eta euskarara dena itzultzeko. Eta orduan badaukagu hori autonomia guk erabakitzeko zein bazkide sartuko dan COP27 Euskal Herrira, zein proiektu finantziatuko dan, baina egia da Txutxok esate zuena, hori, azkenean indarra edo servicios comunes deitzen diogu, Katalunian dago. Piskatori, ez? Salbuespen arraroren bat, hartzen dira lurralde bakoitzean. Oso zaila da, Kataluniatik esateak Euskal Herrian egin behar duzu. Eta inoiz gertatu aderantziz. Egiten diozuguna, tragatzea agian horriuto batzuk. Bai, adibide bezala, ez? Abaigar proiektua finantziatu genuela Euskal Udalekuak Katalunian ez zuten ulertzen. Nola egon zitekeen bolondrez beteriko proiektu bat hain garrantzitua eta hain estrategikoa hemen Euskal Herrian, ez? Eta guk esan genuen, bai, eske finantziatu behar da horrelako proiektu bat, ez? Eta, bueno, asko bai ulertzen dute, hori, katalana eta euskara pixkat hortik badago lotura, ez? Igual Madrilekin ezberdinagoak gera, baina bai, hori, lehen ere bai aipatu dudana, erabaki izanean lursaiak izan behar zutela beti gora pixkat horregatik, ez? Bakoitza mundua garelako. Hemen desoreka badago hemengo 225 bazkide kolaboratzaile horiek ordetzen dituzten aurrezkiak eta ematen diren mailotuen artean. Euskal Herrian mailotuen ari gara diru gehiago jasotzen ditugun aurrezkiek ahalbidetutena baino. Funcionamiento ekonomikoa dana da kopia, ez? Lurralde bakoitzan kopiatzen dugu zelan da leku horretan sortzen diren gauzak. Egitura, daukagu gure kontseilu, ez da kontseilu rektora, baina da zuzendaritza kontseilua, daukagu gure asamblada, ez da erabakigarria, baina bai erabakitzen dugu Kataluniatik etortzen diren zenbakiak eta hori, gure botoak kontatzen dira. 5.000 personaren ardien eta 1.000 eta piku, baina ez dakite nahiko esplikatzen, baina ez dakit ondo esplikatuta dago, baina argi dagoena da, guk erabakitzen dugu hainbeste gauza. Baina bai egia da Euskal Herrian oraintxe bertan datua da daukagula emanda 151, bai, maileguetan, bai, aurrezki guztiaren 151, baina hori da. Hori da, eta maileguak bakarrik Euskal Herriko proiektuei emandakoak, bai. Baina orokorra da. Osa, hori da pixkat gure ideia egiteko, baina zu aurrezten dezunean, zaude aurrezten COP27 orokorrean. Bulego virtuala dena, osa, poltsa berdinera doa. Posible da, fondoen trasbasea, lurralde desberdinetatik, baina ez da salbuespen egoera baten agian, baina normalki ez.
oreka hori mantendu egin behar da, esan duguna, hainbeste fondoak, eguneko 15, fondo horretatik eguneko 15 gordetzen da, eta beste guztia erabiltzen da maileguak emoten. Hori da, arau orokorra. Lurralde bakoitzean errespetatzen da arau hori, agian proiektu handi bat interesgarri edo posible bada eta aurrera emateko finanziazio Kataluniatik etortzea finanziazioa agian posible da. Baina beti asmatzen dira formulak ez egiteko trasbase hori. Mira, datu bezala, pixkat, urrengo astean, aste artean daukagu asamblada, baina aurreratzen dut pixkat asamladan, asaldako duguna. Hau da, pixkat historikoa, eta horri ikusten da, ze egin dugun azkeneko urtean, ez? Pixkat hori, esponentzialki junda igotzen, hori, maileguen ematekoa. Eta pixkat, berago, beritxoin, hau da esaten genuena, bai. Katalunian ia aurrezkiaren guztia eman dute, bai. Aragonen gutxi, Madrilen 36, Andaluzian pila bat, Galizian eta Euskal Herrian 53. 53, bai, pixkat hori. Eta guztira 83. Orduan, oreka hori oraindik badaukagu margena, baina hori aurre ikusten da erritmo berdinean hasten badira igotzen eskaerak, ba izan daitekela hori, ez? Orduan, bueno. Pixka da. Ostumarko dute, ez? Horrein igual ez, baina uneko 15 aurrezteko. Bai, ez, eunekoa... Bai. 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 Historikoki, Katalunia beti egon da eguneko 60 hortik, beti auki dago irunaiko pila bat, hori da. Baina azkeneko urtetan izan da baterio, egin da pilo eskaerak eta gabe eta orduen geratzen dira ja diru barik. Katalunia diru barik proiektu finanziatzeko. Guk orain badaukagu tarte bat, baina Andaluzia beti da nik egon dagoela. Aurrezki gutxi daukatelako. Beti badiegu emoten, eta sortu zen operazio bat, gero asmatzen dira gauzak. Hori, zelanda, Herrizka horren Marina dela. Marinadela proiektua sortu zen, aukera, Marinadela herriak erosteko terreno bat, erabiltzen dela terreno bat, bezintzen Kristolde inbersin. Honek asmatu egon beste formula bat finanziatzeko, eta asmatu egon zelanda, Tituloena? Estatu guztietatik, egon zan jentea, dirua ipinteko, eta izan zen, arrakazte ikizkura dira. Jentea sartu egon dirua, Kobero eta Mazazpi bultzatu egon historia hori eta probetxatu egon historia hori finanziatzeko Marinaderako terreno horren erosketak Marinaderako kooperatiba. Beti asmatzen dira historiak, ez? Bai. Solidaridade handia eta hori, ez? Bai, adibidez, 2028ko krisi garai hortan ere bai egon zian, beldurrak edo horrelako prebisioak egiten, ez? Zer egin dezakegu mailegu bat etortzen bada eta ez badago aurrezki hainbeste hori erantzuteko. Azkenean ezan ez ere erabili. Baina, oraingo honetan nahi izan dugu lehenengo kanpaina egin eta horregatik batu. Bai. Ikusi kolaborazioa, bankuekin kolaborazioa izaten dela laboral eta fiare. Bai, berez ez da... Bai.
Ez da kolaborazioa, bai? Bai, lasai. Berez, kolaboratzaileak direnak, bai, aurrezten dutenako 57, pertsonalki izan dezakete edozein bankurekin, bai? Edozein, nahi beste. Eta binkulatzearekin guk ez daukagu inongo harremanik, bueno, bai, transferentziak igual egiten direla banku horri, ez? Baina ez daukagu harremanik horrekin. Orduan hor, bazkideak erabakitzen du ze entitaterekin euki. Ko57 ez du eskatzen eukitzea hori laboral kutxarekin, adibidez, edo fiarekin. Baina gero, bai, gure, aurrezkiak gordetzen ditugula, bai, ezin dugu koltsoi azpian gorde, edo hemen kutxa batean, bai gordetzen ditugu banku ezberdinetan, eta pixkat gure balorekin edo gertuen dauden bankuetan. Eta adibidez, bat laboral kutxa da, beste bat dagoa... Bai. Ez dagoelako beste aukerarik ere bai. Fiarerekin ere bai, oiko krediterekin ere bai, hor, Caixa de Engineers. Bueno, horre pixkat saski ezberdinetan, eta aldana. Hori, Caixa de Engineers. Bai. Irizpideak dira segurtze eragin soziala dekor entidade horretzen. Zer filosofia erabiltzen da. Euren diruak kolokatzerakoan nun daukaten dirua eta horri begiratzen da. Baina hor bai, lehen esan dizuetan bezala, ez? Ko57 sortu zanean, bazkiei esaten zitzaien ez aurrezteko. Ez degula nahi guk gorde dirua, ez? Helburua dela proiektuetan egotea aurrezki hori. Ordu, bueno, hor balantze hori, nun gorde guk dirua, eta balantze hori. Egitura teknikoa da, zenbat langilea dauz, Katalunian? Gara guztira 16, usteet, langile. Katalunian? Sartu da orain berri bat, 9 uste diala. Gero Galicia? Bat, gero dena. Aragoi? Orain arte, ere bai, hazkunde horretan edo zabalpen horretan erabakitzen nola egin, ez? Kontratazioen bidez, entitateak izatea beraiek orduak sartuko zituztenak Ko57 eramaten. Ko57 Euskal Herria, lehen urtera arte, bueno, ez lehen urtea, ez 22 ekainean, ez du, ez da urte bat egin, horrela zan, eta aholku kooperatiba zan teknikariaren lana egiten zuena. Bai. Eta gero, faktura bidez, egiten zan ordaindu ordu horiek. Hasieran horrela zan, baina gero, bueno, ikusi da ordu gehiago behar direla, hasieran Euskal Herria zezkan 20 ordu, ez? Horrelako zer, jungea beharren arabera ordu horiek igotzen. Orduan, justo orain urtarrian ja 40 ordura nago, teknikaria dago, eta orduan, bueno, zentzudunena zan zuzenean Ko57 kontratatzea. Baina Andaluziak bai jarraitzen duela, nola da? Kooperatiba? Autonomia Sur, hori. Autonomia Surrek eramaten du egunerokotasuna. Gero beste detalle bat, zergatik oso pelikula honetan, ez? Alde bat filosofia honetan oso ados gau, baina gero beste historia bada oso interesgarria da Ko57 jarduera Katalunian. Eurek asmatu indabe, orain agertu da kuadro batera inbeste produktua financiero, inbeste produktu
finanziero horren atzetik hau kriston esperientzia. Esperientzia sozialak egokitu eta finanziazioa behar horrei eta orduen horra agertzen dira. Adibidez, etxebizitzarako maileguak oso gutxi dauz. Oso zaila izaten da jartzen diren baldintzak proiektu bat ataratzea, proiektu bat ataratzea, baina oso ondo landuta dago historia. Gero energia, hainbeste produktu. Horren guk ikasten ari gara. Bai, oso ondo txutxo, da ideiak botatzen eta dokumentatzen ni atzetik. Adibidez, hori, aurten izan da energiaren maileguak, hor pilpilian zegoen gai bat zan, eta ere bai landa eremuko hausnarketak, ez? Orduan jardunaldi bat prestatu zen, lehenengo lursaietan egin zen hitzaldi, tailer, pixkat landu bigaiak, hau izan zala, eta gero eraman zen, hau Lazkaon izan zen, urriak 29. Hori, pixkat horrela. Eta gero Bartzelonan elkartu ginen lursail ezberdinetan jasotako pixkat ideia, keska, eta emaitza izan da proposamen ezberdinak eta kriterio edo linea batzuk COP27 nola eman beharko lukeen horrelako mailegu bat, ez? Eta hori da pixkat produktu finantziero bakoitzaren hasia, ez? Beharra ikusten da, hausnarketa potolo bat egiten da, eta azten da erabiltzen, eta ere bai erabiltzen deneinean ikusten da, igual aldatu behar dela, beharrak ezberdinak dira, adibidez etxe bizitzan oso komplikatua da gauza finkoak jartzea, proiektu bakoitza oso ezberdina dalako, orduan, hortxe... Oso landuta, parte hartzea bitartez lantzen dira, ez badago parte hartzen dira, hau ez da invento bat, Ramon eta lau artistan egiten dabe euren burutazioak eta ataratzen dara. Da lanketa bat, parte hartzen dauzen personen artien, parte hartzea askide kolaboratzaileak, askide erabiltzaileak, danon artien sortzen dira. Orduen, historia ez da bakarrik ditintea baizik ideak, plana, interesgarri, zaten. Bale, nik uste, ja, ez? Ordu pasatxo. Ez dakit bukatzeko zeo zer gehiago. Zer jakin barik eta bando, zeo zer, ez? Bale. Ezagutzen zenuten, nahiz norbaitek, bai, zeo zer bai, entzun da zenikaten. Hor, esaten denean, hor, gertzen dira lurralde batzuk eta Euskal Herria izendatzen duenean, mugaz bestaldekoa baita ere, ala? Bai, sartzen da. Kooperatiba bat, bizi. Bi dauzkagu, iparraldean, bat da bizi. Bizi ezagutzen duzuek bizi. Logoa hau da, ez da egite ikusten da, bizi. Eta beste bat da ere bai Finakop. Hori, kontaktuan gaude, gainera Finakop da aholkularitza bat, ematen duela aholkularitza ezberdinak, eta ere bai dauzka proiektu horrela txikiei gomendioak eta egiteko, ez? Orduan, hor daukagu kolaborazio bat, pixkat, behar finantziarioa dauzkaten proiektuak finantzatu izateko. Baina bai badakagula, gero arte, erronka mugaz kanpoko finantziazioa emateko
legeak, aztertu behar da legea, ez? Eta oraindik ez dugu kasurik euki finantzatzeko, baina badaude zalantza batzuk, adibidez, aurtengo lan planean badaudela hor egiteko bezala, gerora etortzen bada eskari bat erantzun ahal izateko. Andaluziatik bai emandala Portugalera, baina egin behar izan zuten estatuko zifa eskatu mailegoa eman ahal izateko. Baina, bueno. Bai. Bai, baina erronka da, ez da zailtasun. Ez dugu beriztuten inparralde, ez dugu beriztuten, ditua mogiruko da. Egia da, gehienak Gipuzkoarrak diala, baina hori, erronketako bat ere bai da, Nafarroara jutea eta adibidez katakrak sartzea, ezakit ezagutzen zuen, izan da pixkat hori, zabaltzeko ere bai Nafarroan eta ja iritsi zaizkigu proiektu batzuk. Araban ere bai, ni agurengo naiz Arabarra, eta gutxi dazkagu, faktoria ez aparte gutxi. Sartu berri da Eraman, ez dakit ezagutzen zuen, da Gasteizko txirrindula bidezko banaketa egiten duen kooperatiba bat, eta ere bai harreman pila bat dauka proiektu askorekin, justo horregatik, ez? Banaketa egiten duelako. Orduan, hortik ere bai aurreko astean bazkide egin zan, eta aste honetan deitu diate orduan, bueno, gutxinaka zabaltzen goaz. Eta gentil baratze horozkoa da. Sí? Gentil baratze. Bai. Eta Euskal Herri mapa. Hor ikusten dugu zentzu direnak eta bazkide eta zerbitzu bazkideen arteko panak eta herrialdeka zelan dago zen, hor esan duzuna, ez asko Gipuzkoara, ez dakit Gipuzkoar iruinen gehiago daukat proiektua gaurreateko aurreratzeko edo zelako oreka dago hor herrialde, bazkide eta erabiltzaileen artean. Egia esan, kolaboratzaileen jatorria ez da, begiratu dezaket. Baina, bai, kuriosi, egin dezaket mapa bat bai. Oiak behar dutenak eta interesgarri gehienak dauzkatenak. Bai. Zan pixkat, COP27 Euskal Herriko sorrera, juntzala olatukopen ezagutzen zuen, pixkat horrekin lotuta. Orduan, pixkat atzean egondia pertsona antzeko, batzuk behintzat, orduan, olatuko barruan edo inguruan zeuden kooperatiba asko sartu dira, eta igual beste batzuk ez dute COP27ren berri, ez? Orduan horregatik erronka pixka da hortik ateratzea, eta horrelako hitzaldiak jutea ematen, jende Gipuzkoa zentrismo... Bai, baina... Ez, Ondarrun sortu zen, baina gero... Baina Donosti, orain Donostin gaude, orduan, bai, pixkat hori izan da arrazoia, nire bai erronka, horrekin. Txakolirekin gertatzen bat moduen? Ez, baina ikusteko, nahi dut esan. Eskerrak hemen ez dagoela... Iputxarik. Baina hori martzen jartzen denetek, jakiteko ere, indarguneak eta non dauden hor indarguneak, non egon daitezkeen ere, nahi dut. Esate baztezu, ez Gipuzkoen badeko guz, bazkide gehienak Gipuzkoarrak dira. Orduan igual indarra jarri behar dira gainontzeko herrialdean. Hori da, bai. Esate bai asun, joez, Gipuzkoarrak eskatzen dute, baina jartzen dute Nafarrek, Bale. zentzu horretan, Egia esan,
ez dut analisi hori egin, baina, bueno, horre apuntatzen dut analisi hori. Baina, bueno... Kampainak indartzerako usteko nun jarri behar den. Nik uste hori, proiektua ezagutzen dela gehien bat horren inguruan, eta orduan hori, erronka da pixkat hortik ateratzea, eta jutea Iruñara hitzaldiak ematera, Arabara, Bilbora inkluso, Bilbon badaude, bueno, Bizkaia eta Bilbo inguruko batzuk badaude, baina hori, gehienak onartu behar dugu. Nire objetiboki oso bazkide kolaboratzaile gutxi daude. Claro, bai. Batetik 225 pertsona bakarrik. Hori, ere bai. Oso gutxi da. Potentzialidadea oso handia da. Claro, eta hori ere bai, orduan erronka handiena da ezagutaraztea. Potentzialidadea badago. Hori, 225ekin hori eman alizatea, eta oraindik 150 bakarrik eman da egotea, bada esanguratsua, ez? Orduan, bueno, horregatik gaude hemen. Oso erresa da, oso erresa da. Estalakian daukagu faktore bat, eta da MCG, hori, torbau. Gartzen dago pillo eta hori identifikatzen da kooperatiba, eta hau da, oso gauza marginala, beste rollo. Beste rollo. Claro, bai, ez da klase diskursitik. Kostatzen da, bereiztutea, eta reserva, eta ikusten dozu jende erabiltzen da, asko, orain erabiltzen da, ekonomia sozialen da. Eta darlo barra, zer da? Zer da hori? Bai. Baina, egia da, eta zoritzarrez seguramente eskaintza eta zutzen, asko da egiten dena, eta ez dut nahi zako lertzea, baina eskaintzako 57 ere mugatu da, nire esan. Eta gainera, gauden garai honetan, aurrezkiak, segunetan hori izatea garai hauetan ez, aurrezkiak, batzuk esango zuten, ojala, aurrezkiak. Bai, eukitzea, bai. Nahi esan, azkenean bestea da, eta zergatik, bai, esan duguna, banku tradizionalatik zoritzarrez, izan behar dugu, nomina ingresatu behar dutzuelako, edo ez dakiz zer, edo beste autonoma dalako, eta mailegu bate eskatu behar dagoelako, edo hipoteka hori. Bai. Putada. Baina, eta seguramente lau horien ez daude hemen. Iso diabeta zer esaten deba. Bai. Libreta o maleta? Bai. Maleta. Bai. Bazkide kolaboratzaileak dira normalakoak edo gaude, bertan, SA eta SL esan dira. Bai, hori izan daiteke, adibidez etortzen da SL bat, nahi duelako 37 sartu dirua, eta esan behar digo, baitu zerbitzu bazkide bezala ezin zea sartu, ezin dezulako mailegurik eskatu, baina kolaboratzaile bai. Esango nuke Euskal Herrian behintzat ez dagoela, igual baten bat dago, hola despistatua, baina esango nuke ez. Baina zer badakazu inguruan, animatu. Hori da, bai. Ez, baina pentsatzen dugula eta... Bai. Hori da, izan daiteke bi hirukoak. Hori da. Horregia, bada, enekin bat, baina bestetik ere dituen bakuetan ere, horrein momentu honetan, ez da ez irabaztez. Bai. Osea, ez gatzearekin dirua, ez gatzearekin badala ere agian. Bai. Irabazteko aukera badago, nik uste dut ordaintzari hori txikitsua dela. Osea, inor ez dala sartzen hor negozioa egitera, eta gero agian beldurra izango zen, horako SL bat entzat edo, jakitea benetan ziurra dela, ez duzula galdu. Hor, nik uste dut hor egongo dela, mesfidantza gehiena, eredu berria dela. Claro, bai. Baina,
bide luzea ere. Garaiak ezberdinak dira, eta azaldu duzuenez, maioetan asko... Bai, berez, hor... Entzuten da, eta daramago oso urte gutxi, baina Katalunian daramago. 28. Kataluniako 57 diara oso ondo konsideratuta eta oso ondo ikusita ezkenen, lortzu dira, eta ez dakiz ez, baina Katalunian ez. Orduan, historia konfiantza hori sortu. Eta gero, ja, barruan sartuta, konturatzen zara, egiten jari dire, fondoak eta fondoak eta fondoak eta fondoak eta fondoak. Hori, lehen kontatzen dizuen, badaezpadako poltsa horiek, urteroko ekitaldietan iztean, emaitza positibo guzti hori sortzen da, badaezpadako bat sortzera, ez? Orduan pixkat hortik. Baina bai, ulertzen dut esaten ez duna. Eta, adibide bezala, orain arte dirua mugitu behar zan, ez? Eta dirua gordeagatik, ez da etzen nula irabazten, baizik eta kobratze zizu betela. Orduan, adibidez, ko57 hori ere bai gastu esanguratsua izan da, azkeneko urte hauetan, hori, dirua gordeta eukitzeagatik, inbertitu gabe, bai, eskura, kobratzen zigutelako. Orduan, bueno, baina hori azken hilabete honetan berriz aldatu da, zuruak bezala. Baina, bai, egia da, ko57 gordetzearekin ez dezula galtzen, eta ere bai interes txiki hori horretarako da balioa ez galtzeko. Horretara iritsi nahi dugu, ez? Bai, nahi behizue jarraitu dezakegu. Azkena, alizitu da. Vale. Ea nola ikusten dutuen eta inoztaren eta esperientzia hori hipokritzialidad. Ea nola ikusten dutuen zentu horretan, zesi ekonomikoan dagoetan dituzte, orduan diru iturriak mutzen dira, gehan proiektuak edo dira, tragiko erokoetan sartzen gabeak egiten. Bueno, horri erantzuna ematen hasi gara adibidez batu kanpainarekin, ez? Pixkat kontzientzia hori zabaltzen eta bazkidei esaten aurrezteko, proiektu gehiago laguntzeko, beharra badagoelako. Eta ere bai kontziente gara jendeak igual atera dezakela dirua, ez? Eta horregatik ere bai diru positibo, interes positibo hori handitzearen arrazoia. Baina nik esango nuke dala, hau da ja jone bezala, ikusten dudan bezala, azkenean bazkideen dirua proiektu ezberdinetan dago, baten bat eroriko da, segurazki, eta horretara daude hainbat badaezpadako poltsa, eta gero adibidez mailegu bat ematen danean ere bai 100% sartzen da horrelako porrotei erantzuteko, bueno, hor badaude mekanismo pila bat. Azkenean dago bazkideen eskuetan, ez? Orduan, hori, edo maileguak luzatu, edo hor iristea akordioren batera, bai? Adibidez pandemian gertatu zana, ez? Akordio bat, edo mailegua hori, kuota txikiagoak sortu denboran luzatzen, edo bakarrik amortizatu interesa gabe, edo, bueno, badauzkagu autonomia horrekin jolastu dezakegu hori, ezberdin. Eta gero ere bai egoera hau, ez, balantza eskaerak eta aurrezkia, azkenean arrisku handiena da proiektuak behar duten, behar horiei erantzun ezin izatea. Ez da hainbeste bazkide galduko dutela dirua, hori izango zen porrot bat etortzen bada, baizik eta ez badegu aurrezki nahiko katakragoien erradiez lehengo urtean eman 500.000
ez daukagu aurrezkirik, 500.000 emateko zuri. Orduan, bueno, da pixkat, bai, ale txiki askorekin, bueno. Gero beste gauza bat, sopa de letras, zerbait ikusten da zuen. Ikusten da gauza referenteak hemen, ez? Esaten duzu, importantea da, konfiantza eta utelatzen da, solveitzea eta baina nostu doz pelikula horretan. Hori da ikusi behar da bai. Eta hordeko zu, adibidez, ene, dekozu hor, Manu Robles Arrani dokumentazioa, Gehienak adibidez? Dira, goiener, lortu dauzo, zerbait, hori gerota gehiago izan behar. Gehienak ez dute inoiz finanziazioa eskatu adibidez, baina badakite hor daudela eta behar izatekotan eskatu dezaketela eta azkar, gainera. Ene bai. Hasieran eta orain dabiz Katalunia, asmatzen landa gunean ze finanziazio motan, guk hasi ginen enekin, eta badauz, hainbeste bazkide, bazkideak eta ene bultzatutako proiektuak finanziatu da, enei monutzen, lehenengo maileko foto. Zegoen ezen, batean, milioi bat, euro, Bale, nik uste itxiera, ez? Jarkatu, ez da Bai. batera. Bale. Baina honek euskaraz bakarrik karri dozu, ez da Bai. familiara etorri garrilakoa da, edo... Uste, begiratu bukaeran, uste sartu ditu dela baten bat. Bai? Bale. Bai, karri ditut hemen geratzeko eta esalte dizuet, horre txikiena edo horia da COP57 orokorra, bai, hor jartzen dugu zer den COP57 hasieran erakutsi dizuetan eskema, gero grisa dana da Euskal Herrikoa, eta hor dago pixkat Euskal Herriko irudia eta kontaktua ere bai COP57 Euskal Herriko bulegoarena, eta hau da azken boletina, daukala akats bat, eta jartzen du 2021 eta 2022ko lehenengo seihilakoa. Erderaz ondo dago. Bai, erderaz ondo, eta euskeraz itzulpen... Dira, hasiera. Bai. Bai. Hori da. Txalo bat.